Aurreko metodo biekin espaduzu lortzen topatzen grabagailua, hirugarren metodo bat dago. Eta da, Smart programa zabaldu. Ontxe deskargatu baduzu izango da 14. eta orduan. Hemen agertzen dira menu honetan aukera batzuk. Baina nik adibidez hemen ikusten duzu grabagailua daukadala. Ez da agertzen zelako, ez eta nik gehitu dutelako. Nun gehitzen da? Hemengo eskumaldian errobera honetara emonda, aldugu personalizatu menu hau. Eta hemen ditugu aukera desberdinak. Komplemento desberdinak, herramientak, eta hemen tartean dago grabagailua. Hartzen duzu, klikatu, arrastra, eta gehitzen duzu nahi duzun lekura. Nik badaukat horra atarata, eta orduan, hori egin ondoren, klikatzen duzu hemen, alduzu zarratu notebooka, eta bertotik alduzu erabaki eremu bat, eskitore osoa edo leiho bat grabatzen hasteko. Gero arte.